Andrak bintzen. Andra taldea egon zen, ez da? Andrasko... Bai, Andrasko, da Inderrasko gaz. Da zeite horien Europa. Ba, gehien be, ni pentsetan dut lagundu arkaleri, zebentarako kuri izan umeak, eta arkaleri lagundu basarrietan da hori, eta motor izan euren artean, egon zan andereñoan bape, da niri erakutsi, irakurten, deiratziten, da horrek euskera. Bai, euskeraz ez eta Bai. Gerra horretik euskeraz, ez da? Bai, eta orduen, hori, ni bizat horrek euskera, da gehien be, eta, klaro. Da gero frenterako kartzerdiekin leite hori. Bai. Hori ja, gerra den pora, ez da? Gero. Osa, que ara bigiltak edo Bai, puntu zein ejertzeak eta eruko guten hori laneagaz, hori, altzerdik. Bai, zeuzeu, ez da? Da, iserak apurtute bendajeak inde geroko. Araroteko. Da hori, bai.